Bueno, esan bezala, EH Bildu, EAJ, PNV irabazi eta Ganemosen alderdietako ordezkario 2016 urterako aurrekontuen gainean lortu dugun akordioaren adostasuna berri hemen nahi dizuet. Zalantzarik gabe, gure herriaren garapen eta etorkizunerako garrantzia duen handia duen akordioaren aurrean gaude, ezinbestekoa esango dutenek. Batetik, gaur hemen ikusten duzuen bezala, akordio honek adostasun zabala izan duelako. 17 zinegotzietatik, 12. Politikak herritarren arazoak konpontzeko tresna edo erraminta izan behar du. Tamalez, aurreko legealdian eredu kaskarra eman genuen. Herriari gerta dakioken okerrena gertatu zen, herria geldirik geratu zen. Badirudi, legealdi berriarekin batera, gauzak aldatu direla. Gaur, izan behar dugu norberak bere posiziotik beste alderdien adostasunera iristeko gai. Horregatik, gaur hemen aurkezten dizuegun akordioaren garrantzia azpimarratu nahi dut. Zoriondu nahi ditut gaur hemen nirekin agerraldi honetan dauden alderdiei. Básicamente lo que hemos pensado es que no viendo nada que nos chirriara o que viéramos contradicciones en ello, lo que sí hemos pensado es que evidentemente la gestión municipal debe de facilitarse con unos presupuestos aprobados.